12 minutuko lana egin dute, eta 10 segundu, 3 ontzi honratu, luze, Oriok Hondarribiari txanda irabazteko hautagai nabarmena dugu orain, Orio oso ongi dator, Hondarribia ikusten ari gara, korta nola ikusten dituzu Hondarribiarrak? Orio beto, 37 da ugera pasazta aurretik, no? Zanoke, ugera erki pasatzen du eta hori da seinalea erra, no? 37 palan bat ostimaten du, mantzo bat ostila, baina 37 hartu dizionik, eta ugera pasatzen dute, ikiari pasatzen dute hori da. Ikusten dira, ikiari ondo bukatu ustiko ostila, oan dauko ostiko osatzen. Izan duke, beha dakaten honen ateatzen nahi dira eta hori da, oan aberia hondi ingo dute. Beste gatzen ikusten dira da horrek, dakaten tipulazioa eta hola estropan jarri, horra jarri berda, indaiten da, no? Baina horregoan atako dute daketen honena eta ikusten da puskatuko kontu bertutela. 6 segundora urbildu da Hondarribia, korta, Pedreña eta Zarauz gero biak 18 buruka handia horrere. Bai, buruka handia, baina beste, oien buru bat eta oan aurreko bi oien buru bat. Zupetzatuan, orden hori abalekak eta guk hemen ikusi, ze pentsatzen duten hori jotarrak eta beste jo ze pentsatzen, Ibenti harreko esango litzake. Hor, Ibenti, ikiari, behiliak izango ibola mitzat. Bila negatuta, baino, Oriok 10 segundo, hor dago errenta Hondarribiren aurretik. Amunarri zentzuten duzu hor azpiti. Eta hori jok, nahi dutokia jutia libre, hori da. Olatua markatzen diona patroiak, hor pixkate esatik eta nahi pixkate irualdea june barimo pixkat primeran daka. Olatua markatzen dionen, ara juten agatzeko. Pedreña 3. 17, hor dira Maria Ontzian Kantabriarrak, Zarautz 20 segundora, txanda honetako azken haune honetan, Oriok 10 segundo Hondarribiri, 10-11, hor dago tartea, urbildu da momentu batez Hondarribia, ohikoren bat jota eta olaturen bat aprobetxatuta, baina tartea hor dago. Bai, GPS-ak ze momentutan harrapatzen duen ere lehen aipatu da, eta hori da, ez, bagatxo bat harrapatzen baduzu hor, segundo pare bat aurreratu dezakezu, eta gero baga pasata, gero zulotxo horretan geratzen bazea berriz GPS-ei lana jartzen diozu mugimendu horretan, ez, hemen ikusten dena da Orio, ez, Orio bigarren kale horretatik lanak ematen ari dela beste 3 aurkakoak, Orio izugarrizko estropada egiten ari da, eta aurretik zure buruak ikusteak, zure jatorrizko erritmu ematen duzu, gozatzen, eta daukazun guzile emateko alegin horretan ustuta bukatuko dute, baina ustuta oso gustoa lehenengo leku honetan horrela bideratuko dute eta ja estropa dago, ez. Bai, eta gainera txanda irabazte ez da nahikoa, hemen segi eta alik eta errenta handiena lortu, gero beste txanda badago, Urdaibai dator, Castro dator, danak datoz, eta gaurkoa lehen jardunaldia da, eta hemen aukerak aprobetxatu egin behar dira. Lehenik eta bengoz gauza bat ezan dugu, eta pustuetan ere komentatu da, 4 segundoko tartea izan da referentzia, begira orain Orio berak Hondarribiri izan ditu 10-11, orain Hondarribi 8 urbildu da, tartea uste baino handiagoa bi hauen artean behintzat, ez da, korta? Bai, handia da, leheno ikusi danak ikusita, baino 8 segundo ez da, benbestinekoa Donostiko estropa batean, Bai, luzeak, neko luzea dira hemen, eta 8 segundo aurretik joteak ez du dena erabakia eta ezer ere usten, eta lehen esan duguna, hori jo dauka txanda irabazi berra, eta gerorari begirare lan handia egin berra, desberdina da, orain denbo izugarri hon bat egitea, bigarren txandan jokatzer daudenantzat, buru jateare izan deitekelako, denbora hon bat markatzea txanda honetan irabazten dunak, ez? Eta hemen dugu baita ere Igon Lertxundi, Oriotarren presidentea, bera ekarri dugu, gurekin komentatzeko bukaera hau, Igon gauzak zoragarri doa zuentzat, une honetan, azken 3 minututan sartu gara, gutxiago behar bada, eta 12 segundo errenta bikaina Hondarribiri. Bai, alaxea, hasieratik nik uste tondo hasi gehala salidare oso na eman dugu, GPS-ak ematen zuen referentzin arabera, 20 pala emateako ja segundu bateko diferentzia genekan, nik uste eta arraunkera luzia eta sakonakin nahi diala arraunen, duda ebisak da genekan, bigarren golargontan nola ibiliko teginan, ostegunen ikusita ze pasazan, baina behaien mutila konfiantza onditak intzeuden eta gaur ikusia, ziaboga beha eman eta segitun abantaila onditu indue, eta horretik ikusita eta jakin da normalen naizia episket altxe ingula bigarrengo tandako, nik uste konfiantzakin nahi diala dana ematen eta errenta politakin. Oso ondo, Igonekin ere komentatuko dugu, lehen txandaren amaiera hau, Pedreña 3. tokian dator, 21 segundora, gero Zarautz 25 posizioak finkatuta, 17 minutu terdi orain lanean hasi diren eskerostik, eta 3 ontzi, 4 ontziko errentarekin Orio, Hondarribiaren aurretik lehen une batez ikusi dugu, Irakoitze
Etxeberria bera ere, ikusirik errenta ederra zutela atzera begiratuz aurkaria nutziren ikusteko. 10-11 segundo, errenta bikaina Oriok orain artean lorturikoa, eta ez du ematen bukaeran baserri txikiago izango denik. Ez, dudarik gabe beti gertatzen da, eta olako estropade batian eta gehiago, aurretik doana hasi egiten da, eta ez da hemen amaitzen dela, hasi oaindik eta gehiago inberra daukate Oriok, bigarren txanda oaindik jokatzear dagolakoz, eta lehen esan duguna, hemen denbora on bat egiten badu Oriok, eta jipoitzen baditu bere hiru talde hauek, nik uste dute Urdaibai eta beste hiru Tiran, Castro eta Donostia Arraun ere, zuzenki gabe jipoitzi izango litzak ere bai, ez? Azken 300 metrotan sartu gara, Jose Luis Korta, hau erabakita dago, Oriok 12 segundo ondarribiri. Bai, eta gainez patoina marruak esango dira, venga, gaur bandera erdila irazi berriu. Horrek egiten du beste gatzen diala, hori da danok nahi izaten duguna, no? Ikusi da pixkatara lola juntan, hirua lola jungo zan, olatu gara markatzen diolago, hori izaten da gainez, aurretik bali mazatu zu nahi usun tokia, patoia olatuak gain zion tokia juten da, hori joik jarri ondo dator. Eta denbora ona lortuko dute. Orain 19 minutu, eta nik uste 20 segundotan hor nunbait ibiliko direla. Igor Lertxundi, garaipen bikaina, garaipen handia. 10 segundu hor da errenta Hondarribiaren aurretik. Bai, hori da, diferentzi polita da, gaur bezalako kondizioetan ateatzeko, eta hoen ikusi inberkoa, no? Deitu denbora, 19 eta 18, hor dago, horrek dena adierazten du. Denbora oso onak hiruare alakoa zeon, eta diferentzik politak. Hemen Hondarribiak 19-20-10, euneneko aktarteko 12 segundoren bueltan, orain Pedreña, 19 eta 20-18, eta Antxe Zarautz baita ere, 5 segundo Pedreña eta Zarautzen artean 19-43.